Bueno, egun mungitik atoz eta orain arte disfrutatu dugun gehiena izen da eguraldia, giro ona eta mamarratzeoa. Saiatuko naiz, birik ematen badidate. Saiatuko naiz, arnazten dudan nahia gortu arte. Kaixo, bueno, ni Magi naiz, hau Ilazki, Laura, ni Paternaietik ere bai, eta hau Galiziatik. Bale, ni Tafaiatik nator, eta gehien disfrutatu duguna izan da orain irutorritako garrika dantza. Asko disfrutatu dugu, jendearekin sozializatzen, jende berria ezagutzen, toki ezberdinetatik, helburu berdinarekin, orduan oso gustora.